Olatz Mitxelena idazleak eta Irati Eguren ilustratzaileak Zu txikian album ilustratua aurkeztu dute 1555 argitaletxearen eskutik. Zu txikian hausnartzeko liburua da, denboraz hausnartzeko, basoaz, galdutako bizimoduez, aldatzen diren ikuspegiez. Udane, Biloban eta Aitona Martinena arteko historioa edo kontatzen du. Bisitan joaten zaio larun batez Udane Aitona Martini, eta historio, trama edo horixe da, egun horretako kontuak, baina egun horretan galderak sortzen zaizkio Udaneri, eta pixkat erakusten du nolazbait bi munduen arteko diferentzia edo munduak ulertzeko dauden bi moduien arteko haustura edo diferentzioi kontatzen du. Gai nagusia hori litzake. Baina esan bezala, historia, ekintzak edo dauden larun bat horretako goraberak irakur daitezke, edo galdera horien bidez eta irakurliak indezake pixkate beste bidaia bat edo beste bide bat, ustot badela geruza bat baino gehiago izan ditzaken istorio bat, eta galdera horien arilai jarraituta beste hausnarketa batzuk eta elkarrizketa batzuk sortzeko aukera ematen dula. Eta hori alde batetik da hitzak edo historio hitzez kontatzen denak eta galderek eta ematen dutena, baino ilustrazioak ere hor daude eta laguntzen dute uste dute, osatzen, beste begirada bat ematen, beste puntu bat. Hitzek esaten duten horri jarraitzen, baina igual pixka bat irudi ez errealistak sortuta eta pixka irudi poetikoagoak egiten saiatu naz behintzat, pixka bat Udanek, herritik, baso horretara egiten dauen ibilbide bat izango da, paisaia horretan pausatuko da, etzango da, behatu egingo dau, eta bertan bide lagun aukingo dauz txoriak beti presentez, pixka bat metafora gisa Aitonarekin daukan komunikazio hori irudikatuz, eta baita galdera horien simbolo gisa bai izango litzateke. Agian igual geruza horiek kolatzek aipatzea bezan geruza horiek igual ulertzeko edade minimoa edo izan daitekelako, baina berez nik uste dut hausnarketarako liburu bat dela eta ume zein helduentzako izan daiteken liburu bat. Irakurle gaztienek edo gazti hauek kapa batian edo irakurketa batian gehatuko dira kaso, eta hortik gora galdera batek edo gehiok edo hausnarketa handiagoa edo txikiagoa edo ekarriko du irakurlean gana. Uste dut bai izan daitekela lehen ere bitartekariak aipatu ditugu, eta badela igual elkarrekin irakurtzeko bat edo komentatzeko aukera ematen duna elkarrizketa zabaltzeko eta hausnarketa basua bezala hazteko.